22. korrika Zaratetik Manurgara bidean da eta hemen 1464 kilometroan aurkitzen gara. Lekuko eramango duenekin gaude oraintxe bertan. Eguerdion Josune. Kaixo. Bueno, gogotsu zaude lekuko eramateko? Bale, oso emozionatuta nago. Orain dela 21 urte ni kuko eraman nuen. Ni haurdun zegoen, nengoen, eneko. Eta, bueno, eta gero, bos eguna eneko nazio. Bai, erditu zuen. Eta orain, eta gero, bueno, ancestroak, euskerak, euskaldunak nahi eta gaur eramaten dut kuko, bueno, oso posten naiz. Ikusten dut, euskarari ere zuk eusten diozula, ez da? Pixkanaka, euskara eusten. Bai, ikasten ari naiz, eta, bueno, pixkanaka, eta aurrera korrika. Mi esker eta euskarari eutxi. Eskerrik asko. Bestalde hemen Manurgan kataluniar batekin topatu gara, eguerdion. Pues estoy aquí en casa de unos amigos, en casa d'uns amics que he vingut a veure uns dies. Gure etxean, lagunen etxean dago, egun batzu pasatzen eta, bueno, koinziditu du hemen korrika genuela eta etorri da ikustera, ezagutzera. Eta parte hartuko duzu? Participaràs? Sí, una mica. Ho trobo molt important, això de fer aquesta cursa per l'euskera. Bai, pixka bat. Oso garrantzitsua ikusten du korrika hau egitea euskararen alde. Eta beraz, euskarari eustea garrantzitsua eta korrika ere. Por lo tanto, empujar el euskera y seguir con la korrika es importante, ¿verdad? Per suposat, és superimportant, és superbonic i ho apoyo totalment. Jakina oso garrantzitsua eta polita da eta guztiz alde dago. Mi esker bioi itzultzarren eta mi esker zuri. Eta hemen Koldorekin ere topatu gara, eguerdion. Eguerdion. Ikusten zeitut hemen zure laguntaldarekin bizikletan, korrikan parte hartuko duzue? Bai, noski bai. Normalean atatzen gara bizikletaz, pues bai, asteazkenetan, ostiraletan, eta bueno, pues gaur korrika pasatzen dela baliatuz, bueno, pues korrikari ongi etorria emateko. Gasteizen ez genuen aukera izan, kanpoan gendelako, pues bueno, gaur aprobetxatu beharko da. Ikusten dut, korrika ez duzu egingo, baina bai bizikletan, gaur egun geroz eta gehiago ikusten ditugu ez, azkeneko edizioetan geroz eta gehiago, orduan beste modu batera eutxeko dizu euskarari. Bai, lagunduko dugu pixka bat, seguro honeko pegiraino, bueno, pues hoi pelotoiaren atzean jarriko gara, eta, bueno, pues laguntzeko eta, bueno, korrika ospatu behar da, gure jaia data. Mi esker eta disfrutatu. Eskerrik asko, bai, agur.